Bueno, hemen etorri gara ardi lote hau ikustera, ez? Oraintxe danak batera ez daude, eta bueno, etorri gara solo honetara ikusten ia ardiak ondo dauden, eta bueno, horretarako zenbatu ditugu, eta orain egingo dugune da, ja behin ondo daudela ikusite, bertan itxiko du jaten, da gero etorriko gara iluntzan hauren bila. Txakurreri esker ardiak zenbatu egiten dira, eta ikusten da dana pilatuta dauzenean, ia baten bat txarto dauen, edo zerbait atentzio hori behar baldin badau, edo horrela. Pintxo, torriena, eskuin, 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 pintxo, eskuin. Ardia leku batetik beste erateko garrantzitsua da txakurra, azkenengo ardian atzetik joatea beti, ez? Horrela ardierik atzera ez diten geratu. Normalean artzaina aurretik joaten da, artzainan atzetik ardiak eta gero azkena txakurra izaten da. Eskuin, horrekin seguratzen dugu, ardi danat datozela eta ez dela bat ere bidean geratzen, eta txakurrak berez badaki bere funtzioa dela danak eroatetxera. Eguneko ordu asko landu behar dire mendien, eta hori azkenean gogorra da.